Elkartea, Gipuzkoako Foru Aldundiko Kulturako Zuzendari Andrea, Jaurlaritzako Euskadiko Jabetza Intelektualaren Erregistroko Zerbitzuburu Andrea, sortzaile, ekoizle, eragile, herriaren gurdia mugiarazten duzuen guztiok ez dakizue ondo zein pozik dauden eta zein urduri. 2011an egile eskubideen alorrean aritzeko transferentzia negoziatu zen. Errege dekretu bidez aintzatezi zitzaion Gasteizi, baimena ematea edo kentzea, ustiapen eskubideak naiz ondare izaerako beste eskubide batzuk, beren izenean edo besteenean, kudeatzera dedikatzeko asmoa duten erakunde edo erakunde elkarteei. Pasadan urriaren 21eko Euskal Herriko agintaritzaren aldizkarian argitaratu zen kultura ondarearen zuzendariaren ebazpena, zeinaren bidez baimena ematen baitzaio ekiri, Euskal Herrian jardun dezan, jabetza intelektualaren legean aitortzen diren eskubideak kudeatzeko erakunde gisa. Eta paragrafo horrekin bukatu zen aro bat, eta beste bat hasi. Paragrafo horrekin esnatu ginen amets batera, orain ezur mamitu behar duguna. Martxan da ordutik egile eskubideen kudeaketarako Euskal Agentzia. Esan dan moduan, Euskal Herriko Bertsozale Elkarteak, Euskal Idazen Elkarteak, Euskal Editoren Elkarteak, Euskal Irudigilen Elkarte Profesionalak, eta Euskal Herriko Musikarien Elkarteak sustatu. Elkarteok beren beregi eroan dute prozesu hau tentuz, astiro, segur. Badakite uste asko piztu duela ekik, galdera ugari, esperantza bat akaso. Orain arte hain urrun harrapatzen gintuen jabetza intelektualaren gestioa ekartzeko geografikoki hurbilago eta batez ere sentimentalki gertuago. Eta aipatutako paragrafo horrekin esnatu ginen, era berean errealitate batera orain kudeatzea dagokiguna. Eki sortu zela argitaratu zen egunean, egile eskubideen bi agentziatatik deitu zidaten esaten banekiela non aurkitu nitzakeen zerbait beharko banu eta que tuviera un buen fin de semana. Fronte esan dezagun juridikoan, berriro azaldu beharko da begibistakoa dena. Alegia, ea non ikusi den nazio bat bere eskumenak garatzen ez dituena. Non ikusi den errege dekretu bat eman bete ez dadin. Finean, ea non ikusi den kultura bat ez duena nahiago berak gestionatzea bere burua. Pedante jarriko naiz, eta esango dut, Massachusettsko lege gorenak, ez atzoko zean baizik eta 1783an zioela jabetza intelektuala eskubide naturaletarik bat dela. Eta ezein jabetza ez dagokiola herri batik gehiago bere sorkuntza lanaren fruitua bai. Baina bestalde, pentsatzen jarrita, ohargarriena eta positiboena hori da, ikusmina eragin badu ekik, seinalea da, giharrean ukitu dugula nonor. Oraindik ustea dago interneten garaian, non kultura ekoitzi eta kontsumitzen den ia inmediatoki, manten daitezkela indarrez monopolioa. Edo zentzua daukala autoreak eta ekoizleak adin txikikotzat hartzea. Europako batzordeak eta Espainiako kompetentziaren batzordeak berak ebatzi dute hori dena. Entitate berriek berez dakarte edo ekarriko lukete, modu eraginkorragoan operatzeko pizgarriak, tarifa arazoak konpontzea eta aukera bakarraren diskriminazioarekin bukatzea. Ekik hortik joko. Ekik hasteko uste du sortzaileek eta ekoizleek eurek erabaki behar dutela egile eskubideen modeloa. Gainera, liburu, sinema, musika, interpretazio, arte grafiko eta gainontzeko disziplinen baitan ere, titular bakoitzak bere kontratu pertsonala
eduki behar. Jabetza intelektualak eluke jakintzaren edapena eta kulturaren zabalkundea geldiarazi behar. Euskal kulturaren sektoreari dituen ezaugarriak kontutan harturik, edukien kontsumoaren hazkundea lortzea komeni zaio. Ze bilketa ere horren pentsura egon. Ekip kontuz ibili behar du pedagogiarekin. Sormenaren emaitzak orokorrean, naiz eta legeak debekuaren fikzioa sortu duen, erraz kopiatu eta guztia daitezke. Kontrolarekin itxutzeak, kalte gehiago eta saldo txarra ekarri ezaioke kulturari oroa. Horregaitik, berriro diot, euskal kulturaren bataila da ikusgarritasunarena, kontsumoarena, opatzearena, lizentziapean, baina opatu. Horrek, alabeharrez, tarifa merkeagoak eta irisgarritasun handiagoa suposatzen du. Behar bada ez, behar bada ekiko bazkide edo sektore konkretu bateko jendeek gurago izango dute estutu eta zukutu. Baina uste dut horrek edukela etorkizunik izango. Estruktura harinako batekin eta gastu finko gutxiagorekin, helburutzat bere burua bazkatzea izango ez duen elkarte batekin, posible da ondo lehiatzea eta autoreek zein erabiltzaileek igartzea. Ekip aprobetsatu behar du bere tamainua. Jabetza intelektualeko legeak lehiatila bakarra inposatzen du. Alegia, edozein produktu kultural ustiatzeko titularrak baimena eman behar badu egile eskubideen agentzia baten bitartez, ekira jota baimen hori egintza bakarrean lortu ahal izango du. Eta ez du jo beharko lau edo bost bulegotara eta lau edo bost ordainketa egin DVD bat publikoan zabaltzen. Teorian lana ondo egiten badugu, aktore, produktore, jaraturaren egile, musikaren kompositore eta lelo kanta abesten duenak esate baterako, ekitik atera barik emango duke baimen kolektiboa eta bere kontraprestazioa jaso. Garrantzitsua da hori, nolabait lotuta geratzen delako ekiren arrakasta eta bere bazkideena. Ekip indar egingo du kontsumi dadin euskal kultura, gozatu dadin, ikusi dadin, entzun dadin, tarifen bitartez eta lizentzia malguen bitartez kontsumitzera animatuz. Eta ez, jada kontsumitutakoa pertsegituz edo entzulea, irakurlea edo fotokopiak atera dituen irakaslea auzitara eroaldez. Emozionatzen ari nahi badakit, baina dena dagoenean egiteko ederra da zelai zabala ikustea. Eta zer gertatuko zaigu Creative Commons eta lizentzia libreekin eta copyleft eta kultura zabalago bat gura duten hoiekin? Ze eskubide batzuk ez dezaguna ahaztu utzi ezinezkoak dira eta kobratu kobratzen dira. Euren izenean, baina euren bizka. Bada, kulturara hurbiltzeko modu hori dutenei ere esan beharko diegu etortzeko debatera. Eta eurek generatutakoa eurek balia dezatela ondoen iristen diotenera. Eta ekik ez du ahaztu behar, zerbait badago urrundu duena publikoa jabetza intelektualaren gai astun eta ilun horretatik, hori dela elkartasun falta. Jabetza intelektualeko legeak dio. Kudeaketarako entitateek zuzenean zein beste entitate batzuen bidez, bazkideen onurarako izango diren ekintzak eta asistentzia zerbitzuak opatu behar dituzte. Eta horretarako ezarri dueki asistentzia eta sustapeneko fondo bat. Zuzkidura hori ezin izango da bildutakoaren ehuneko hamarretik berakoa izan, naiz eta indarrean dauden lege eta araudiek gutxieneko horretatik beherako ekarpenak ahalbidetu. Zentzua horrek emango digulakoan gaude. Autoren orain arteko ordain zuzenak hobetu gura ditugu noski. Batzuek dirutan igarri behar lukete, krisian diren industriak, profesionale, profesionalizatzeko bidean diren. Baina denon artean elkartasun bat montatzea ere elegoke txarto. Adinean gorantza doazenak laguntzeko, txarto pasatzen ari diren sostengurako. Gure, edo esango du nire, arazo
prosaikoak ez dituzte, eta kultura egunero sortzeko apustu neketsua hartu duten sortzaileentzat. Horregatik, lehen aipatutako elkarte, ez dizuete eskatu nahi ekin izena emateko. Elkarteok arduragatik eskatu nahi dizuete ekirekin elkarlanean hasteko. Eta aztertzeko otzean, ea komeni zaizuen egile eskubideen agentzia berrira etortzea, edo zuen obraren zati bat soilik ekartzea. Edo behar bada, ondorio estatutuko duzue, hobeto zaudetela libre, edo hobeto zaudetela zaudeten lekuan. Baina ez du uste, holan izango da. Aterikate, Euskal Herria orrastera goaz. Era berean, Jaurlaritzari aurreratu genion webgune kolaboratiboa martxan jarriko dugu. Sortzaile bakoitzak esan dezan, ze obra daukan, ze egoeratan, ze errendimendu ateratzen dion. Urte betean Euskal Egile eskubideen mapa eduki behar genuke. Batetik, gurekin etorriko lirateken sortzaileena. Bestetik, sortzaile horien obra kontsumitzen duten edo areago kontsumituko luketen erakunde, komunikabide, enpresa, kulturgune, museo eta norbanakoen datu base kompleto bat. Eta milagroa orduan obratuko da. Kultursaleak eta kulturgileak bat egini, batak lizentziapeko edo lizentzia libreko, euskal kultura izango du eskura modu errazean. Eta bestea, dagokion egile eskubideen edo lizentzia librearen aintzatespena. Utopia, ba horrela hasi dira errealitate guztiak gure herrian. Mila esker.